Kaixo lagunok! Iragarki hau pelutxena da. Jo, aspertuta nago, guazen aitari pelutxak eskatzera. Bai, aita pelutxeak erosi mesedez bendu. Bai. Beldurra daukagu gauean. Bihar zure urte betetze da dela. Bale. Plazer egitea. Aitatxo juguetozen agertu zen. Amazazki pelutxe mesedez. Bale, etorri. Zenbat euro? 17. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamar, hamabost, hamasei, hamazazpi. Eskerrik asko. Ez horregatik. Nahi duzute pixka bat. Bai. Eskerrik asko. Guazen telebista ikustea. Bale. Jasoko. Zorionak! Eskerrik asko! Txau. Eskerrik asko pelutxak erosteagatik. Txau. Orain, prezio gutxiagoa daukate eta oso politak dira. Eskerrik asko eta... Eskerrik asko. Guazen dotara! Aitatxo berriro juguetozen agertu zen. Pelutxe batzen mesedez. Bale, etorri. Zenbat. Bost. Pelutxe gehiago, Miguel! ¡Qué polita! Eskerrik asko aita! Eskerrik asko.